Egunon, Mariasun, etorri zea gaur ona aur liburutegia, hemen daukagulako Asun Baltzolaren dohaintza. Eta, bueno, pixkat hitz egingo dugu Asun Baltzolari buruz, zentzuek elkarrekin lan egin zenuten, baina lagunak ere bazineten. Orduan, zuke nola ezagutu zenuen Asun Baltzola eta zergaitik interesatu zitzaizun beraren lana? Bueno, ba, oso historia politia da, ze nik ordurako 80garren hamarkadan izan zen ikustet, eta ordurako neukan idatzia Joldi izeneko liburu baten testu minimalistak eta bar. Eta ara nun Muniaren albuna ikusi nuen, erakusleio batean, eta zan nuen, uf, hori batetik neu naiz, eta bestetik, hau da nere Joldi, hau da nere. Eta Asun Baltzola, egilea, ezagun aite zitzaidan zen hemen, elkarrizketak eta egiten zizkioten, bilbotarra zen, etortzen zenean, eta behinta berriro lapiskate Asun Baltzola horren izena, eta bar, eta ara nun enteratu nintzen, ereinen ere sartuta zehola, eta zen, bueno, baizu, ba, joango naiz Madrilera, bera bisita egitea, eta eskatzea ber nere ipuiak ilustratuko dituen. Eta bai, bere etxera. Joan nintzen, eta horra hasten da amistade bat, nik beti ilustratzaile eta autore tandem bat osatu genuen dudik gabe, baina gehien bat lagunak izan ginen, adiskideak. Eta horrek eragina handia izan zuen ere bizitzan. Egia esan behar dizut ere, Asun, ordurako ja, aski ezaguna zala, Bratislavako urrezko zagarra edo eman zioten, liburu ezagun batzuk, gutxi baina batzuk ere inen aterateak ziren. Hora, ni joan nintzaion, ni baino askoz ezagunago zen baten bati, bisita batei. Piskat lotxa atzean utzita, ez? Inez entzun dut hori esaten dezula. Bai, lotxa, emozioa, baina palante. Eta zer gertatu zen, zuke atea jo zenun, Madrid hartan, eta nola izan zen? Bai, bera gertu zen, eta oso simpatika, bera oso euskaldun zalea zen, euskaldun zalea. Bere burua ere bilbotorra jotzen zuen, esaten de bilbotorra, ze horren inguruan, parre ondia egiten genuen bilbotorra. Eta orduan oso simpatika zen, bere txia ere Clara del Rey kalean irikita zion jende askoentzako, eta euskaldunentzako ere, bai, hemengo idazle eta ilustratzaile desente pasa ziren garai hortan hor. Eta oso simpatika, egon zen. Egia da, gonbidatu nindula faltzea, beste lagun ez ezagun batzuekin, eta han kantarazi inzidala, kanta bat euskeraz, eta oso gaizki bat zenuen. Zer, kanta gainera zen, ba nola, loa, tunturrun berde, eta, bueno, ala nola kanta nuen, baina gero esan ziaten, eta zer esaten du kantak, ai, ba, aita bidean ama saldu duela, eta denok behiratzen ninduten esan azpio, ki horror, euskaldun hauek, ez basatiak, gauza horietaz gero asko, parriteko nagoen asunta bilok esaten, baina zen nolako gaua, pasara zeizen idan. Esaten dezu, bai, barkatu, etxean zegoela. 22 urterekin izan zuen autoistripua, nahiko larria. Orduan, zuk uste zu horrek izan zuela eragina bere lanean, bere nortasunean, bere bizitzan? Bai, izugarria. 22 urtekin autoistripu baten ondorioz, ba, gelditzen da, moitu ezinik, eta rehabilitazio asko eta ospital asko egon ondoren, gauza izan omen zen, bai biltzeko, eta gero Italian zehon, eskondu zen Italian, nila ezagutu nuen, ja Madrilera etorri zenean bizitzea, eta bar. Eta bere gora berakin eta beti izan da persona oso elbarritua. Hada, berari kalez gindua zenean guztatzen zitzaion makulubak erabiltzea eta norbaiti heltzea. Eta erruedako alkia eta gortetzen zuen etxerako bakarrik. Eta gero, babai, muga asko zitun, gauza asko, arruntak egiteko, baina era berean nik uste psikologikoki ere istripu horrek eman ziola indar bat,
indar bat, osea, pixkate bizitzeko gogo bat, borrokatzeko, aurrera jotzeko, osea, izugarria, gora berak esaten zituen, batzutan desanimatu iten zen asko, baina bezaldikan nik asko ikasi nuen beraren gandik, nola bizi daiteken eta aurrera jo, mina eukita. Mina. Ze, batzutan egoten ginen hitz egiten normal eta esaten zidan, jo, si supieras cómo me duelen las rodillas. Claro, gonditzen zera. Bai. Zan nahi dut, berarentzako bizitzea ezen gauza erresa. Moitzea, hala ere, bera saiatzen zen viajatzen, eta beti zion jendea inguruan, baita ere laguntzen ziona, baina espiritua zeukan bera nola baita esateko indartsua, aurrera jotzeko, eta esaten zuen bezala bera dana berziklatzen zuela. Eta nik hori ere gorde denetzako. Asunek utzitako paritxoa da, bizitzan gauza txarrak eta berziklatu behar direla. Eta orduan bihurtu beste gauza bat. Eta dudik gabe bere xarma eta bere seduzitzaile izate hori eta guzti horrek lotuta zion baita ere bere zintasun eta elbarritasunekin, esan behar da. Bai. Baina oso gai luzea izango ditzake hau bai. Eta pixkate gai aldatuta bera ilustratzailea izan da, eta ezagutzen dugu horrengatik batez ere, baina itzultzaile ere bai, eta egilea. Suposatzen dut, zu ere egile izan da, alde hori interesatuko zaizu, eta nola ikusten duzu Asun egile bezala? Idazle bezala. Idazle bezala, bai. Ba, nik uste bere azken urteotan, askoz gehiago interesatzen zitzaiola idazletza, ilustrazio lana baino. Eta egia da, beste asko bezala nik uste dut Asuni aldatzen zitzaizkion zenbait testu oso planumak eta ñoñoak irutzen zitzaizkiola bera hasi zen. Idazten, Historia de un erizo, Muniaren album zea horiek, gero arrakasta izugarri izan zuen La cazadora de Indiana Jones, asko, asko saldu zen. Eta beste hainbat liburu aurre eta gazte literaturan. Nik uste dut idazle bezala bere libururi borobilena bere autobiografia dela. Eta autobiografia oso beresia zen bukatzen da 7 urterekin. Zoragarri idatzita, non kontatzen du Bilboko familia nolakoa zen, nola izan zen bere urtzaroa, Bilbo ordua nolakoa zen, oso interesgarria da. Eta marrazkiak ere egin zituen liburu hortarako, eta 7 urteekin bukatzen da, zegoen orduan aita hil egiten da fabrikan. Bera, aita ingenierea zen eta hil zen. Osea, hor badago ere, hor beste sekulako urradura. Asunen bizitzan, aitarik gabe gelditzen dela 7 urteekin. Eta Asun idazten eta horrela, bueno, irakurlea aparta zen. Asko irakurtzen zen. Eta zinezalea ere. Karo, zu bizi baldin bazera, barne mundu batean, norbait esateko, denbora asko etxian, ez Madrilen bakarrik, askotan bizi zen Cambridgeen, tarteka Bilbora etortzen zen, ba, asko likatu iten zerala, liburutaz, zineaz, kompainia, jendea, bai, baina esan nahi dut, idatzi ere, idazten zula oso ondo batez ere, gordetzen zituen giltza batzuk oso beresiak elkarrizketarako, adibidez, elkarrizketak oso ondo ateatzen zitzaizkion. Oso bizi-biziak, eta egituran berriz ni lagundu behar izaten nion liburua edo narrazioaren egitura pixkat sendotzen. Eta bera gere bromak esaten zidan, jode, ez que nadie me enseña como tu, ez que nadie me corrige, karo, nik hartzen nuen manuskritoa eta desiente, bueltak ematen izkion, eta txoriburu ere horrela ezaguturen ni, folio batzuk izatetik liburu sendo bat izatea, idazle zena izugarria. Asun Balzola, ja, ilustratzaile moduan, berak profesioa aldarrikatu zuen eta horren alde lan egin zuen, lehen aipatu duzu indarra zuela, orduan hemen ere horretarako indarratea zuen. Claro, indarra erabiltzen dugu guk euskaldunak ez da edo zen gauzetarako. Indarra ez da igual zehatza, berari dagokionez. Gehitu beharko zitzaion sensibilitatea, intuizioa, xarma. Zenbera oso simpatikan zen. Baina energia ere bazuen,
azarratzen bazekien, kasketoz asamar izan ziteken. Indarra ikusita, bapiskat, bere egoera, elbarritu baten egoera zalako, baina zen oso kualitate handiko emakumea. Eta dudik gabe, borrokatzailea. Osea, ezen, oedo, inkonformista. Nik uste dut hobeto dala esatea, inkonformista dala. Eta dudik gabe, urte haietan, asko borroka egin zuen, bapiskate, ilustratzaileen estatus duin bat lortzeko, elkarte bat osatu zuten ilustratzaileena, eta alde hortatik, zea handia, zor zaioa zuen Barzolari bai, dudik gabe. Eta gero ikusten dugu, baina, ez larogei hamarkadan, baizik eta geroago larogei eta hamargarren hamarkadan, hasten daia ordenagailua erabiltzen ilustratzeko. Zukuste duzu, batzuk pentsatzen dute agian izan dela, bera minagatik, bere arazo fizikoen gatik. Horregatik edo igual gehiago nahizulako berritu eta beste bide batzuk jorratu zuen, nola ikusten duzu? Bueno, ba, nik hori frogatu nuen nire obran, nire liburuetan ere, Joldi, Alex, Izeba Txikia eta Mona Zure Joldi eta akuarelaz egindako ilustrazioa dira, eta beste batzuk berri, zorgina eta maixua daia ordenagailuan. Eta nik eta beste batzuk ez genion eskutatzen, pixka nahiago genula, akuarelak. Osea, bera bazekin, baina defenditzen zen izugarria esanaz, oso ondo gelditzen zizkiola ordenagailuan. Nik uste, asun ezagututa, oso aurrerako jazen, izugarri guztatzen zitzaizkion aurrerapen teknologiko guztiak. Ba, ze zango izut, hazi MP3-etik segin, teknologia ze berrietan ulertzen aurrerako jazen, beti probatzeko prest. Eta ordenagailuan hasiko zala, ziur asko, euskarri hori interesatzen zitzaiolako. Ez ezintasunagatik, ez euskarria. Tegia da beste, ilustratzaileak ere horrela zizirela. Osak, badakizu, hori baita ere edatu iten da. Eta nik uste dut ilustrazio asko oso edarra direla, eh? Baina, garo, geunden oituta, ia akuarela zea japonez horietara, bi puntuta zea espresio bat lortzen zuela, baina ordenagailuan bera oso pozik sentitzen zen. Eta Mariasun, bukatzeko nik gogora ekarri nahi dut lan hori Jone Arroita Jaure egirena. Horre berak esaten du Joldi eta Munia antza dutela eta baita zuk eta Asun Balzolak. Zupentsatzen duzu benetan dituzuela horre konexio hori. Dudik gabe, bai. Biak genuen nola baiteko estetika bera. Quanto menos más? Esenzialtasunaren zea, lortzea, harintasuna, bai narrazio eta bai ilustrazioetan harintasun eder hori, ez da? Piskat, ez dakit, markatzen duna guri ze gustatzen zaigu ze estetika. Bata idazten eta bestia nolabait margotzen edo. Eta gero izakera kontua ere zer ikusi handia du. Batzutan imaginatzen dugu ilustratzaile eta idazleen lana izan behar duela horren inguruko guri ezen izan, gu elkartzen ginen, eta ez genuen honetaz apenaz. Berak irakurtzen zuenik idazten nuena. Eta asko fiatzen nintzen bere iritzia zer, oso intuitiba zen. Osa, ez euskan nola ezagutza akademikoak eta bar, baina intuitiboki esaten zidan, uff, hori inoinok eri bada. Ba, berak esaten bat zidan, nik kasoiten egon, eh? Eta bera ere, bueno, behar bada ilustrazio mailan nien pixkaten nintzen ausartzen gehiagi, baina erakusten zidan. Eta beste guztia zen egon, parre egin, elkarri kontatu gure gora berak, bidaiatu, jan, edan kafia. Erre, asunen parre algara hori da zora garrianik, astu nahi ez detena. Eta bere tristurak, bere izakera ere ezagutzen zituen momentu bajo de xente. Baina
kantatzen ere, kantatzen egoten ginen, Asuneko zondo kantatzen zuen, eta dozei momentutan prez egon kantatzeko. Orduan, nik uste adiskidetasun sakon batek ere, badauka eragina gero gure obretan. Osa ez, batzutan esaten zidatenian eskezuek, bilok, ez, apenas, ez dugu hitz egiten horretaz, daukagu, enbeste gauza hitz egiteko, bai. Eta hori da, ez da, hori da, gure afinidadea, gure barneko lotura era hortakoa zen. Berak esaten zuen, bueno, bera, ni baino ausartagoa zen, hori dudik gabe, lotxagabeagoa, baina, klaro, permitu ite zitzaion berari, xarma hundikoa eta ausartagoa, gauza askotarako. Eta ni atzian, ez dakit, atzetik ikasten, nola baita izateko. Baina berak esaten zuen, eres miotro jo. Eta ni orduan rebelatu iten nintzen pixkat, ez da? Oie, no seras tu miotro jo? Osea, alako. Baina bai, bera, tu eres miotro jo. Ba, eskerrik asko Mariasun, ona gure aurliburutegia etortzeagatik, eta pixkate horrela gerturatu gara Asun Baltzolaren pertsonara, eta hobeto ezagutu dugu, eskerrik asko. Vale, Berki. Os tengo que decir eskerrik asko, muchas gracias a todos. Donostiako neskatxatuak kalera nahi duten dehean amapiperrik ez dago eta manoa zato bate.